Orduko laborari gaztea initzen ibilbide normala hauzen, Euskaldun gazterian ikastea, CDJa eta FDSan segitzea, Kredi Agrikolo Kooperatiba, Grupama eta MSako administrazale izaitea. Bainan, itxura guzien arabera, Michelek ez zuen arrasbide markatu hori jarraiki, Txu, peio, iralur, txauriunat. Urte luzeetan partekatu duzu Michelen ibilbidea, zuk ere bete-betean bizi izan duzu jutanai hamarkadatik arat lehen aipatu ditugun, giro aldaketak, mugimenduak, borrokak, labur biltzen al dauku zianola iragantzineten ordu haietan monopolio osoa zuen FDSoa sindikatutik Eskolegiko Laborarien Batasuna ELB sindikatu berriaren sortzera. Beraz, bilosuridunak horroi ditazke zer inarrosaldia ekarri zuen hirutanete sortziko maiatzak sozietateari. Kristau gazte moimenduak ere inarroseak izan ziren eta hala nola emergize. Eta ordu arte, moimendu horiek zioten lehentasuna eman behartzela gizonaren hobetzeari. Baina marxismoaren ikuspegia hartuz, ohartu ziren, sozietatea sistema baten menpeko zela. Eta gizona, edo emazteak, hobetzekotz, sistema kapitalista deitzen zena kanbiatu behartzela. Hor, kontzeptu berriak aipu ziren. Klase borroka, masa, lamaz. Eta sistema kapitalista zangoz goiti botatzekotz, izan behartzen avec lamaz edo dan lamaz. Eta beraz, gu, laborari gaztentzat, lamaz nun zen. Lamaz zen sindikatuetan, CDJa edo FDSoan. Beraz, hortakotz, ez ados ginelakoz, baina strategiaz, deliberatu ginuen sindikat jurietan sartzea. Eta hau izan zen gure CDJako lehen biziko kaseta, laborari gazte, eta ikusten duzien bezala, ordean ertentzen bezala, il fallait dans la masse, mais il fallait ratisser large. Hore. Bainan ere, abertzale ginen. Eta gure gizan, gure harria ekarri nahi ginuen Euskal Herri berri baten eraikitzean. Jakinez, laborariak erreposki doatzila, simbolo gisa hartu ginuen kaakola. Eta erreposki erbistan da, eta orduoko iraultzaile gerten zuten, le paysan, c'est la regarde. Beraz, emeke sartu ginen, bai CDJ-an eta FDSoan. Eta Euskal Herriko sekzione guztietan nagusitasuna baginuen. Eta hola gintuen ereman borroka ondana bat FDSoan edo CDJ-an izanez. Eta borroka horietan ez ditu denak aipatuko, baina bat famatua izan zena Lasako afera. Birutan eta amostean, orai azkaraten gertatzen zen gauskasu bertsua gertatu zen, familia baten etxaldea inkantean ezagia izan zen. Eta markisa batek nahi zuen atxulutoke erosi, eta etxalde hori zaldien ezartzeko. La markiz du moratala, sometek entzutia bat dute. Eta beraz, berroi bat laborari joan ginen eta Baionak auzitegirat, inkantean entrabatzeko eta irabazi ginuen. Eta hola, ondoko urtetan egin genituen beste borroka batzu, blur borroka batzu, Irisarrin, Barkosen, eta hola, Galaxiara indardako, Efes horrek ilan borrokatu ginen, eta 1979an GFA mutuel sortu ginularik, FDSoan egiren, onaino. Baina ze gertatzen zen, borrokak ere maiten genituelarik, emeke, hartzen ginen, ororen buru, gure etxai ginauken egitura azkartzen ginuela. Eta memento berean, zerbait ezpazen paueko jauntuen gustokoa, sehatzen genituzten. Orduan deliberatu ginuen talde baten muntatzea, eta berrogoi bat presona, erreguliarki biltzen ginen, hori deitzen ginen, le grup de 40, eta hor gogoetatzen ginen, egintzak nola pasatu dira, zer egin behar da, eta behar zela atxulituki, zela hola segitzen al, behar zela sindikat berri bat muntatu, eta orduan ere aipatu ginen, osoki beharrezkoa zela, eta Euskal Herriko laborantza gambara bat.
Eta hola, bon, zomait hilabete ez izan ginen gogoetetan, beti dudan, eta aski kapable izanen otegirea sendikat berri baten untatzeko. Dudak bagintuen. Bon, ideia zohitu zen, eta lahaten oita bian, sortegunen Euskal Herriko laborarien batasuna. Eta ondoko lahaten eta hiruan, deliberatu ginuen Samdak eta Agrikulturiko bosketan parte hartzea, eta ustegabe gertatu zen, guk kasik eunaren dako, hogoita hamar egin ginuen. Ze boskarioa, ez ginuen pentsatzen, uimeste egin ginuela. Eta orduko zerrenda buru ziren, Michel Arantzet eta Bernadette Ollarburu. Beraz, konten ginen, eta gure estrategia ona zen, eta horaz herri izan ziren, Euskal Laborarien Batasuneko lehen urratsak. Mila esker, Peio.